laurek hemen danak, ja laurek hemen dauzela. Taldeko batzordeko batzuk deitu iztien. Aber zelan izango, torteko gogori neuken, ero, ze... Toni danari baiez, agertu nintzen hor. Eta beste 8 gizonen tartien, hor agertu nintzen. Dehingoa bien dauenik onena, Baina gauza baten ezien iguela inbeste konpontzen. Garbitasunetan da. Etxera esala garbitzen, baina nokengo da ben da. Holako gauzatan. Da orden igual pentsoka bien, emakume bateko eterongo da. Ez dakit zer pentsa, horregatik ikutu dituztiela. Eta bai, konponduko naz. Zeurek ezin konpontzen. Dago hon hartu zien. Ondo. Hainbeste gizonen artien. Ze diru kontu ezien. Falta zan diru, ez dakit nora joen zandarek ez etxezaben taller horre bestiak, da horre kontu zen gizonen batzuk bankon bierretxa binape bagoesan, eta gu apur bat entzuten, eta horre gauzok, bastartu ez dauzkuen eiken, baina apur bat egin bigainen hor. Baina besti ezelan joiten zan ondo, ikastola espazan garbitzen betxarraz, ez zuen ondo, orduen aurrera etxizkun bide hori. Egiz esan zer joan momentua, Segurazuak ipini bizetan ginen gure etxeitaraino, sasoi baten. Orduen horretarako, bai zer da. Ondo, baina ez dela ondo. Ez dekot bate hori zapentsarrik. Oso da konponden nintzen danakin. Eta danak egu esan gertu zeu zer emoteko. Euskera erakusten hasi ziren guri, eskolak orduetatik kanpo. Azabetatzen, eta bestiak. Da falta bat da bezua heldu arte umian egoten zantzuz. Euro kurizain, irakasle umie guru umiaz. Zan etxe handi bat niretzako, hasieran. Poz handi bat, eta dano entzat izen gauza bat zabaldu dalako. Gaur Durango danena dau.